Nafarroako tortura kasuak ikerrez daitezen auzitara jo du Madrilek. Helegitea jarri du Nafarroako gobernuak Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Kriminologia Institutuari emandako diru laguntzaren aurka. Berriozarko udaletxean ikurrina jartzea baliogabetu du auzitegi administratiboak. Maria Eloseki Donostiako epaia giza eskubideen Europako auzitegian Espainiaren ordezkari izateko izendapena errefuxatu du Nafarroako parlamentuak. Nafarroako ekonomia 3,2 hazi da 2017an. Errentaren 2017ko balantzea egin du Nafarroako gobernuak. Miguel Laparra eskubide sozialetako lehendakari ordeak balorazio ezin positiboagoa egin du. Nafarroako Unibertsitate Publikoan erizaintza euskaraz ikasi ahal izatea eskatu dute eragile desberdinetako ordezkariek. Kalitatea, teknologia, herritarren eskubideak eta komunikazioa dira herritarrendako arreta zerbitzuko ardatzak. Inauterietan buru belarri sartuak atzo asteartea Itundarrek Zubieta bisitatu ondoren ateak ireki dizkiote inaute aroari Nafarroan. Albistegin hasteko Nafarroako tortura kasuak ikerrez daitezen auzitegira jo du Madrilek. Helegitea jarri du Nafarroako gobernuak Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Kriminologia Institutuak jasotako diru laguntzen aurka. Lantaldeak ikerketarekin jarraituko duela berretsitu Ana Oiuk. Espainiako gobernuak auzitara jo du Nafarroan izandako tortura salaketak dokumentatu eta ikertzeko Uxue Barkosen gobernuak hartutako erabakia. Zehazki, hori egiteko Euskal Herriko Unibertsitateko lantalde bati emandako diru laguntzaren kontra. Nafarroako auzitegi nagusira jo du Madrilgo gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak estatuko abokaturen bitartez eta administrazioarekiko auzi helegite baten bidez. Atzo eman zuen horren berri naiz eta erabakia iazko abenduaren 8 izan. Nafarroako gobernua jakinarazi duenez, salaketa jarri arren Euskal Herriko Unibertsitateko lantaldeak ikerketa egingo duela berretsi du Ana Oiuk kontseilariak. Espainiako gobernuak Nafarrokoari leporatu dio egin ezin dituen txostenak beste erakunde batzuei eskatzea eta horrekin izkin egitea auzitegi konstituzionalak iazko abenduan kaleratutako ebazpen bati. Erabaki hori dela eta ordutik etenda daude eskuin muturreko taldeen eta polizien biktimen Nafarroako lege egitasmoaren hainbat artikulu. Besteak beste, polizia indarkeria aztertzeko batzorde independente bat sortzea ahalbidetzen duen puntua. Espainiako gobernua konstituzionalean salatu zuen Nafarroako gobernuak horrekin sortu nahi duela justizia paralelo bat. Horri buruz eta errekurritutako beste puntuei buruz ebazpena kaleratu behar du oraindik konstituzionalak. Orain Madrile jarri duen helegiteak baina diru laguntza batzuekin dauka lotura. Irailean Nafarroako gobernuak deialdi bat aurkeztu zuen eskuin muturreko taldeek eta segurtasun indarrek eragindako indarkeriari buruzko azterketa zientifikoak laguntzeko asmoz eta 3 proposamen aurkeztu ziren. Horietako bat da Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Kriminologia Institutuarena, Eusko Jaurlaritzaren txostena egin zuen talde berberarena. Azaroan gobernuak ebatzi zuen 17.909 euroko diru laguntza ematea eta 12.080 eurokoa Nafarroako Unibertsitate Publikoko lera ikerguneari. Poliziak hildako Germán Rodríguezen eta Gladys del Estalen heriotzen inguruko ikerketa proiektu bat ere finantzatzea erabaki zuen. 3 egitasmoak daude auzitegietan. Berriozarko udaletxean ikurrina jartzea baliogabetu du auzitegi administratiboak. Nafarroako auzitegi administratiboak baliogabetu egin du Berriozarko jaietan, abuztuan, herriko udaletxeko balkoian ikurrina, bestelako banderak eta presoen aldeko pankartak jartzea. Bere garaian helegita aurkeztu zuen UPN alderdiak, adierazi duenez, auzitegiak arrazoia eman dio presoen aldeko pankartak erakusteari dagokionez. Epaitegietako testuaren arabera udal erakundeek izan behar dituzten objetibotasun eta neutraltasun printzipioak urratzea dakar. Izan ere, kausa jakin bati babesa eta txikimendua ematen dio. Ikurrinari dagokionez auzitegi administratiboak azpimarratu du Nafarroakoa ez den beste autonomia erkidego bateko bandera jarri zela herriko ageriko toki batean. Berriozarko udalaren hitzetan behin simboloen legea baliogabetuta eta beti ere Espainiako bandera ikusgai baldin badago ez dago ikurrina jartzeko debekurik. Auzitegiak dio ostera Nafarroako mejoramendu legea indarrean dagoela eta horrek zehazten duela Nafarroako ikurra zein den. Eta Nafarroako parlamentua
Elosegi Donostiako epailea, giza eskubideen Europako auzitegian Espainiaren ordezkari izateko izendapena errefusatu du. Maria Elosegi Donostiako epailea giza eskubideen Europako auzitegian Espainiaren ordezkari izateko izendapena errefusatu du Nafarroako Parlamentuak adierazpen instituzional batean. EH Bilduk, Ahalduguk, PSNek eta Ezkerrak adierazpen instituzional osoa babestu dute, UPNek eta PPk aldiz zati bat bakarrik. Izendapenarekin bat ez datorrela azaldu du Ganberak epaileak homosexualitatearen eta transexualitatearen inguruan egindako adierazpen deitogarri eta iraingarriengatik. Gainera, berdintasunarekin duen konpromisoa berretsi nahi izan du Nafarroako Parlamentuak adierazpen instituzionalean. Horrela, LGTBI pertsonen eskubide guztia bermatzeko lanan jarraitzeko borondatea agertu du Foru Gobernuak. Eta ekonomia kontuekin jarraituko dugu aurrera. Nafarroako ekonomia 3,2 hazi da 2017 urtean. 2017an 3,2 handitu zen Nafarroako barne produktu gordina. Nafarroako gobernuaren aurreikuspena baino 10% gehiago da hori, garapen ekonomikorako lehendakariorde Manu Ayerdiren esanetan. Lehendakariordeak nabarmendu duenez, urteko azken hiruhilekorako aurreikusita zegoen baino hobeto eutsi dio Nafarroak jarduera ekonomikoari eta arindu egin dira autoekoizpenaren jaitsieraren albo ondorioak. Izan ere, Volkswagenen Landabengo lantegi hilabete batzuetan geldirik egon zeniaz, polo eredu berriaren fabrikaziorako prestatu alizateko. Lantegi horrek Nafarroako datu ekonomikoetan duen eragin handia da eta kalera hori antzeman da herrialdeko jarduera industrialaren bilakaeran. Hala ere, jarduera ekonomikoak eta enpleguak urteko lehen erdian izandako hazkunde ikusgarriak eta geroagoko beste sektoren portaera onak balio izan dute barne produktu gordinaren hazkunde joerari eutsi alizateko. Horiei esker, Nafarroako ekonomiak 3,2ko hazkunderekin itxi du 2017 urtea. Enplegua ere sortu zeniaz Nafarroan 7.000 lanpostutik gora eta 2008 urteko afiliazio mailetara itzuli zen hala. Ayerdik azaldu duenez kontsumoak eta zerbitzuen sektoreak izan dute pisu handiena barne produktu gordinaren hazkundean. Afiliazio datuei dagokionez enpleguari, hezkuntzari eta osasunari lotutako zerbitzu jarduerak igo dira gehien. Iazko azken hiruhilekoan gainera, barne produktu gordinak 0,7ko hazkunde izan zuen aurreko hiruhilekoarekin alderatuta eta beraz, abiadura handiagoa hartu zuen. Datuak urte batetik bestera alderatuta 2017ko laugarren hiruhilekoko barne produktu gordina 2016ko denboraldi berekoa baino 3,2 handiagoa izan zen. Datozen urteetan Nafarroako ekonomiak izan dezaken bilakaerarekin zuhur, baina baikor agertu da Foru Gobernua eta iragarri du 2018 urtean 2,7 handituko dela barne produktu gordina. Ekonomia kontuekin jarraitu zerrentaren 2017ko balantzea egin du Nafarroako Gobernuak. Eskubide sozialetako lehendakariorde Miguel Laparrak balorazio ezin positiboagoa egin du. Errenta berriari esker, 1.229 lanpostu berri sortu dira eta Foru Ogasunak 15,3 milioi euro jaso ditu zergetan. Jende gehiagorengana iristen da eta gehiago jasotzen du bakoitzak. Nafarroako Legebiltzarrak 2016ko azaroan onartu zuen errenta bermatu berria arautzen duen foru legea eta ordutik gora egin dute bai inbertsioak baita onuradunen kopuruak ere. Errentaren 2017ko balantzea egin zuen Nafarroako Gobernuak atzo. Miguel Laparra eskubide sozialetako lehendakariordeak balorazio ezin positiboagoa dela azaldu zuen. Izan ere, gobernuaren aurreikuspenak ere gainditu ditu laguntzak. Guztira, 35.514 pertsona jaso dute errenta, 15.918 familiatan banatua. 2016 urtean baino 4.000 bat onuradun gehiago dira horiek. UPNren agintaldiko azken urtarekin alderatuta ordea, areagerikoa da aldea hartzaileen kopurua 126 handitu baita 2014tik. Laparraren esanetan gazteak eta 65 urtetik gorakoak izan dira errenta handitzearen onuradun nagusiak. Aurreko legealdian bestalde, erretiroa adinean zeudenek ez duten aitortua errenta jasotzeko eskubidea, orain bai.
Baldintzak betez gero, kotizazio gabeko pentsioak dituztenei zergak enkari bitez ematen diete saria. Lege berria indarrean jarri zenetik 75 urtetik gorako 457 pertsonak jaso dute. Hartzaile kopuruak ez ezik banatutako diruen poltsa ere hazi da 2017an, bataz beste 651 euro jasotzen du onuradun bakoitzak ilan, 2014an baino 127,2 gehiago. Familia eredu gehienari ezarri diete igoera bati izan ezik. Bakarrik bizi diren pertsonen kasuan behera egin du diru laguntzak 655 eurotik 600era. 5.000 pertsona inguru daude egoera horretan. Laparraren esanetan, haurren pobreziari aurre egiteko estrategia lehenetsi izanaren ondorio zuzena da jaitsiera hori. Enpleguari dagokionez, 1229 lanpostu sortu dira errenta bermatua indarrean jarri zenetik, horietatik lanpostu zuzenak dira 754. Errenta onuradunek lortutakoak, eta 228 zeharkakoak eta 248 berriz errenta ekonomian izandako eragin positibotik eratorritakoak. Are, 2014tik 2017ra bikoiztu eginda errenta jaso eta lana lortzen dutenen kopurua. Laparranen esanetan onura sozialaz gainera, onura ekonomikoak ere ekarri ditu errenta bermatuak. Besteak beste, 15,3 milioi euro jaso ditu Nafarroako ogasunak errenta bermatutik eratorritako zergetan. Nafarroako Unibertsitate Publikoan erizaintza euskaraz ikasi ahal izatea eskatu dute hainbat eragilek. Nafarroako Unibertsitate Publikoan erizaintza ikasketak euskaraz egiteko aukera aldarrikatu dute. Ikasle abertzaleek, behatokiak, Iruñeko euskalgintzak eta ELA-LAB eta Esteila sindikatuek atzo aurkeztu zuten NUPEN erizaintza euskaraz dinamika eta Nafarroako gobernuari eskatu diote egoera iraultzeko urratsak egin ditzala. Halaber, osasun alorrean hizkuntza eskakizuna dituzten postuak egoteko eskatu dute eragile horiek. Haien arabera euskaraz lan egiteko eta ikasteko eskubidea ez dago bermatuta Nafarroako osasun zerbitzuan eta osasun ikasketetan. Horregatik, bi eskaera nagusi egin dituzte, batetik hizkuntza eskakizuna duten lanpostuak ezartzea eta bestetik lan hori euskaraz egingo duten profesionalak prestatzea. Horretarako erizaintzak graduaz gain lanbide heziketan eta unibertsitatean osasun alorrarekin zerikusia duten ikasketa guztiak euskaraz ere eskaintzak aldegin dute. Deitzaileek azaldu dutenez, presentzia urria du euskarak osasun bidean, hala salatu dute lanpostu publikoen 0,8 soilik dutela euskara eskakizuna. Are, azaldu dute, Nafarroako ospitalegunen ez dagoela euskarazko eskakizuna duen lanposturik. Azkenik salatu dute Nafarroako eremu ez euskalduneko lan eskaintza publikoan ingelesa eta alemana jakiteagatik 2 puntu ematen dituztela eta euskara jakiteagatik bat ere. Kalitatea, teknologia, herritarren eskubideak eta komunikazioa dira herritarrendako arreta zerbitzuaren ardatzak. Zerbitzuak eta horien kalitate maila egonkortzea, teknologiari bultzada ematea eta interoperabilitatea, herritarren eskubideak bermatzea eta komunikazioa. Horra 2018-2021 aldirako herritarrendako arreta zerbitzuaren plan estrategikoan jasotako jarduketek markatutako 4 lanildoak. Horrela datozen 3 urteetarako zedarritutako lanildoari jarraikiz, herritarrendako arreta zerbitzuak bere helburua betetzen jarraituko du, hots herritarren eta udal administrazioaren arteko harremana errazten eta hobetzen. Gardentasun berrikuntza eta hizkuntza politikako zinegotzi ordezkari Aritz Romeok eta Animsako zuzendari nagusi Txema Aginagak aurkeztu dute herritarrendako arreta zerbitzuaren plan estrategikoa 2018-2021 aldirako. Eta albisteekin bukatzeko Malerrekako ituren aurtitz eta Zubietan joareak atsedena hartu dute. Atzo, itundarrak Zubietara joan ziren bisitan eta honekin ateak ireki dizkiote Nafarroan inauteroari. Inauteriak ospatu dituzte Malerrekako ituren aurtitz eta Zubietan, naiz eta egun seinalatuak pasatu oraindik ere inauterietan daude kontuak egin behar dituzte eta joare soinuak protagonistak izan dira 2 egunez, astelenean Zubietarrak iturenera joan ziren aurtizko joaldunekin batera eta atzo asteartea kontrako noranzkoa egin zuten, hau da, iturendarrak aurtitzetik pasa eta elkarrekin Zubietara joan ziren. Eguraldia lagun, giro ezin hobea izan zuten Malerrekarrek
baita bisitariek ere. Joare eta musika soinu hauek Nafarroako inaute aroa ireki dute, hurrengo egunetan hasiko baitira Nafarroako herri desberdinetako inauteriak. Onalditxoaren amaiera, gaualderako aldaketaren lehen zantzuak eguzkia gailenduko da, gaur ere baina baliteke goizean goiz agertuko den laino iraunkorra izatea berriro, Mediterraneo isurialdeko zenbait tokitan eta kostaldean ere itsas lanbroa ager liteke. Arratsaldean haizea mendebaldetik finkatuko da eta itsas ertzean indar pixka bat hartuko du. Haize honek lainoa bultzatuko ditu eta eguna amaitzerako zerua ia estarita geratuko da, Kantauri isurialdean eta kostaldean euritara joko du. Temperaturan aldaketa handirik ez, temperatura maksimoak 12 edo 14 gradu ingurukoak izango dira. Bihar negu beteko giroa bueltan, giro iluna eta zaparradak non nahi eta noiz nahi. Sarriago botako ditu eta mardulagoak izango dira arratsaldetik aurrera eta ipar isurialdean. Trumoiak jo eta txingorra ere bota dezake. Frontearen atzetik sartuko den aire hotzak temperaturaren jaitsiera eragingo du eta lurrak gero eta maila baxuagoan agertuko da. Gaualderako elurkota 400-700 metro artean kokatuko da. Ipar-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, batez ere Ebro ibarrean eta kostaldean. Itsasertzean haize honek olatu handiak altxatuko ditu. Gaur asteazkenak bazen egunok utzi dizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako tortura kasuak ikerrez daitezen auzitara jo du Madrilek. Helegitea jarri du Nafarroako gobernuak Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Kriminologia Institutuari emandako diru laguntzaren aurka. Berriozarko udaletxean ikurrina jartzea baliogabetu du auzitegi administratiboak. Maria Elosegi Donostiako epaia giza eskubideen Europako auzitegian Espainiaren ordezkari izateko izendapena errefuxatu du Nafarroako parlamentuak. Nafarroako ekonomia 3,2 hazi da 2017an. Errentaren 2017ko balantzea egin du Nafarroako gobernuak. Miguel Laparra eskubide sozialetako lehendakari ordeak balorazio ezin positiboagoa egin du. Nafarroako Unibertsitate Publikoan erizaintza euskaraz ikasi ahal izatea eskatu dute eragile desberdinetako ordezkariek. Kalitatea, teknologia, herritarren eskubideak eta komunikazioa dira herritarrendako arreta zerbitzuko ardatzak. Inauterietan buru belarri sartuak atzo asteartea itundarrek Zubieta bisitatu ondoren ateak ireki dizkiote inaute aroari Nafarroan. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, bi esker zuen arretagatik eta azken izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian.
Ondarribi eta Donibane Loitzuneko ondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, Baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina.